Zaborra jaso eta sailkatu egiten da lehenik plantan. Metalak eta plastikoak alde batetik eta organikoa bestetik. Prozesu biologiko baten bitartez organikoa sikatu egiten da ondorin erabiltzeko. Horixe da planta honen funtzionamendua. Ahalik eta gehien aprobetzatzea, zaborrak daukan balioaren maksimoa aprobetzatzea. Bai balio materiala eta bai balio energetikoa. Otsaietik dago tratamentu mekaniko biologikorako gune hau martxan. 53 milioi euroko inbertsioa eginda bertan. Kontuan euki, Europan esaten dabe izurketa desagartu behar dela. Zabortegia desagartu behar dira, orduan aprobetxau behar dugu ahalik eta gehien zaborra. Bilbo handiko 180.000 tona zabor tratatuko dira planta honetan. Kontenedore berdean bildutako zabor guztia alegia. Eta zabor guzti hori hemendik pasa beharko da zabortegira bidali aurretik. Planta honek gainera berezitasun bat dauka. CSR deritzon erregaia produzitzen baitu. Klasifikatu ezin den zaborretatik lortutakoa. Atatzen dugu erregai bat oso potentea, oso ona, ahalmen kalorifiko itzela daukana, eta modu horretan aprobetzatzen dugu balio energetikoa gero elektrizitatea sortzeko. Frantziako zenbait lekutan esaterako etxeak berotzeko erabiltzen da. Planta proba prozesuan dago oraindik, baina udarako 100% aritzea espero dute.